instrumentu ezagutuko ditut. Bat, aizezkoa, eta bestea, perkusiozkoa. Tik-tak, tik-tak, bai! Trikitixa eta panderoa! Kaixo! Kaixo! Trikitixa aize instrumentu bada eta euskal instrumentu peto-petoa. Bai, trikitixa akordeoa diatoniko bada. Eta akorde guztiak bezala aizea behar du soinua sortzeko. Eira, aizea sortzeko ospoa mugitzen dugu. Bai? Eta arrazoi duzu, oso gurea da baina. Ez ez asmatu nola iritsi zen euskal herrira. Trenez. Trenez? Bai. Norteko trenbidea egin zutenean, Beasain eta Olaztieta artean oso zona menditsua zegoen. Eta trenak hori zeharkatu behar zuenez, Alpetako langileak etorri ziren hori egitea. Bai? Eta beraien atxeden garaietan jotzeko, soinu txiki bat ekarri zuten. Beraien akordeoi diatonikoa. Guri asko gustatu zaigun tresna hura. Eta hemendik endandik gauzatxo batzuk aldatu, eta gaur egun gure akordeoi diatoniko propioa daukagu, trikitixa. Eta orduan, euskal musika jotzeko erabiltzen dugu. Bueno, bai, euskal musika jotzen dugu, baina euskal musika bakarrik ez, eh? Ah. Begira, hau panderoa da. Trikitixaren lagun mina. Lagun berri bat topatu dut bidean. Zu ere, panderoa eta trikitixa ezagutzera, ezta? Panderoa, perkusiozko musika tresna bat da. Zurezko zai badu eta bertan txindak. Larrua kolpatuak, soinua ateratzen du. Edozein musika tresnari laguntzeko prest dago. Ikasi nahi? Bai! Ba hartu zuen nahi duzutena. Horrela. Horrela xe. Eta hartzekin kolpatuko dugu. Ea, erritmo batzuk erakutsiko dizkizuet. Ni jo eta zuek errepikatu. Saiatu, eh? Pilota! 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 Primera narizerate, orain dena jarraian egingo dugu. Ea ba, bat, bi! Pilota! Pilota! Venga, guazen orain deno probatzea. Eskubikoarekin melodia egiten dugu. Botoia zapalduz, zapatak altxatu eta barruan dagoen zulotxotik aizia sartu egiten da eta miak mugitzen ditu. Gero hemen auspoa dugu, birikak bezala, arna sartu eta botatzeko. Eta ezkerreko eskuarekin erritmo eramaten dugu. Eta orain hemen putz egingo dut nik ikusteko auspoak egiten duena. Hori lortzen dugu auspoaren mugimenduaren bitartez. Orain, panderoarekin lagundu beharrean, gorputzarekin lagunduko dugu. Pin-pan, pilota, oinekin egingo dugu. Zuek ere egin! Bat, bi, pin-pan, pilota. Pin-pan, pilota. Pin-pan, pilota. Primeran egin duzue. Orain, oina eta eskua. Bat, bi. Oina eskua, oina txalo, oina txalo, oina txalo, oina txalo, oina txalo. Oso, ondo? Guazen oain deno krekarrekin egitera. Baina beste tresna batzuekin ere jotzen dugu ikusi adibidez ondorengo abesti hau bizi ganoraz.
Eta beste abesti honetan, eginan, haizezko musikatresnak ere gurekin batera jotzen dute. Ikusi. Ezker aldeko botoiek soinu bera emango digute auspoa ireki ala izten badugu. Begira! Uste? Baina eskuin eskuan ez da gauza bera gertatzen. Auspoa itxi ala ireketzen badut doinu desberdina emango ditu. Begira! Magia egiten du? Nola hasiko gara? Venga, abesti honekin hasiko gara. Itxi, ondo, ireki azpian. Eta itxi. Oso ondo, hori hartuko dugu berriro. Berriro, berriro. Venga, a ver. Ireki. Eta panderoa ikasiko ditut.